Iepa! Kaixo! Gauza bat inoiz, pentsa dezu, zarautzen bizitzeko kastin bat inberko bazan. Ba, ez, baina nik ingangon zemerezi zarautzen bizitziak. Ja, egia. Ta, zu nolako izango zala ustezu? Ba, nik uste holako zerbait izango zala. Euskera dalako nire hizkuntza, eta beti lehenengo hitza beti euskeraz esatetelako, bai, lagunakin, familian, ikastolan, tabernetan, da kiroletan. Nik txikitatik bi hizkuntza hitz ditut, nire gurasoekin euskeraz, baina nire aitona-amanekin ez, beraien garaitan izan erresa euskeraz hitz egitea, eta orduan ez dira asko batzen. Baina nik beti dut ahalegin bat bai euskera erakusteko. Euskal Herrira etorri nintzen eta ordundik euskaraz ikasi dut. Dakidan dana erabiltzen saiatzen naiz eta ez dakidana ikasten. Zarautz biztanle askotako herri bat da, eta ikastetxe ezberdinak dauzka, eta orduan ikastetxe guztitan euskeraz irakastea, eta etorkizunean ume horiek denak euskaraz bizitzen jarraituko du. Nik uste Zarautzen segurtasun bat dugula euskaraz hitz egiteko. Zautzan itean ekintza guztiak euskeraz itea, eta jende asko jutea ekintzak ekitea, eta orduan euskera babes handia emateio. Nik euskaraz hitz egitean disfruta ditut, ez beste hizkuntzetan bezala, ze azkenean beste hizkuntzetan zoz esan berbaet, pentsa bin berdet nola esan, baina euskaraz hitz egiteakoan naturalki ateratzen zait. Ba, zautzan beti euskeraz hitz egiteulako, eta hemengo pertsonak beti euskeraz hitz egiteu, eta beti kaixo batekin hastea, eta ez hola batekin. Jute ganean supermerkauta zerbait erostea edo taberneta zerbait hartzea, ez da egiten esfortzuikan elkarrekin komunikatzeko, ze azkenean hemen dena naturalki eta zaigu euskera eta ez da esfortzuikan inber.